Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu eta Zestoako rodeo taldeko Hortzi Alberdirekin izango da. Proiektuari buruz, 10. urteurrenari buruz eta euskal musika eszenaren inguruan hitz egingo dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1954an, aulki elektrikoan 14 urteko George Stinney gazte afroamerikarra hil zuten Ameriketako Estatu Batuetako Hego Karolinan. Heriotz zigorra aplikatu zioten pertsonari gazteena izan zen. Bi neskatu zuri hiltzea egotzi zioten, naiz eta berak esan errugabea zela. Aulkia handiegia zelako mutikoarentzat, Biblia baten gainean eseri behar izan zuten elektrokutatzeko. Ikerketa batek ondoren frogatu zuen errugabea zela. 1956ko egun berean, Ho Chi Minh bisitan izan zen Donibane Eroitzun, Aizkaine eta Saran. Vietnamgo behin-behineko gobernuko delegazioko kideek Frantziako gobernuarekin herrialdearen independentzia negoziatu nahi zuten. Gobernu hori, ordea, eratzeko zegoen eta bitartean egun batzuk igaro zituen delegazioak Lapurdin. Pilota partidak, itsasora ateraldiak denetik egin zuten. Frantziako gobernua eratu zenean, negoziazioak abiatu zituzten, baina ez zuten akordiorik lortu eta hilabete gutxira gerra piztu zen Vietnamen. Hainbat urteren ondoren, 1976an, Soweto altxamendua hasi zen Hego Afrikan. 10.000 ikasleak kalera atera ziren Afrikaans kolonoen hizkuntza herrialdeko eskola hizkuntza izendatu zuen legearen aurka. Apartheidaren aurkako mugimenduen babesa ere izan zuten. Poliziak egun osoko istiluetan 200 gazte baino gehiago hil zituen, tiroka Johannesburgon. Apartheidaren aurka mugarria izan zen. 2016ko ekainaren 16an, Felipe VI Espainiako erregeari ongi etorria ematen zioten afixak agertu ziren Donostiako markesinetan. Donostia 2016 Europako kultur hiriburutzaren kanpaina baten estetika bera baliatuta eta beren logoa jarrita, Espainiako monarkia hirira gonbidatu izana salatzeko ekintza situazionista izan zen. Egun argiz, udalangilez jantzitako bi ekintzaileak jarri zituzten Gros auzoko bi markesinatan eta sarean polbora bezala zabaldu ziren argazkiak. Kultur hiriburutzako buruak berehala atera ziren esatera kartelak faltsuak zirela, baina Espainiako erreginak gonbidatu zituztela egia zen ordea. Zenbait egunera Donostia saldu eta suntsitu kolektiboak hartu zuen bere gain ekintza. Erregearen bisitaren aurka 100 pertsona mobilizatu ziren hirian. Azkenik, 2018an, manifestazio oso jendetsua egin zuten Iruñean Altsasuko gazteen alde. 80.000 lagun baino gehiago batu ziren Iruñeko kaleetan, azken hamarkadetan bertan egindako manifestaziorik jendetsuena. Aste batzuk lehenago Espainiako Auzitegi Nazionalak 2 eta 13 urteko espetxe zigorra ezarri zien gazteei. 2016ko urrian Altsasuko taberna batean 2 guardia zibil eta haren bikotekidekin izandako istilu batean erruduntzat jota. Manifestazioan justizia eza salatu zen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ekainaren 16an, asteartea, elkarrizketa literarioa, 100 urtez festan. Rodrigo Fresanen eskutik Nafar Ateneoan arratsaldeko 7 doan, edukiera bete arte. Asteazkenean ekainaren 17an, zahartzaroko trato txarren eta abusuaren kontzientziazioaren munduko eguna, 11etatik ordu batera Kondestableko zibiboxean, doan, baita ere, edukiera bete arte. Egun berean, paseo gidatua, Euskal pilotaren historia Iruñean, Javier Mangadoren eskutik, parlamentutik hasita, arratsaldeko 4tatik 6etara. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Kaskezur taldearen kontzertu irekia izango da Oko plazan, arratsaldeko 8etan. Ostiralean, bisita gidatua, Sanferminak etxekoetarako, udaletxetik hasita, arratsaldeko 5etan. Larunbatean, kontzertu arkitektonikoa Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 6:30. Eta azkenik, igandean, La Media San Fermin lasterketa. 21 kilometrokoa 10 laurden gutxitan, 10 kilometrokoa 11:30 eta 5 kilometrokoa 12:30. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Petrolioaren prezioak ia 5% jetsi dira eta burtsak bultzatu ditu Iranen eta AEBen arteko bake akordioaren ondoren.
Lehenengo puntuan, Horbuzko itsasartearen irekierak petrolio gordinaren prezioa 4 baino gehiago jetzi du eta baikortasuna piztu du nazioarteko merkatuetan, IBEX-aren inoizko maximo berri bat lortuz. Bigarrenean, petrolio gordinak gatazkaren aurretik baino garestiagoa izaten jarraitzen du. Argazki nagusian, Mikel Merino nafarrak Dani Olmorekin batera ezin izan zuen selekzioaren estropezua saiestu munduko kopako estreinaldian. Honen titularrean, hasierako hondamendia, goli gabeko berdintza Kabo Berderen aurka. Eskuineko berrietan, 500 auto elektriko baino gehiago erosten dituzte, mobes diru laguntzarik gabe. Azpian, gero abaik, babes ofizialeko etxebizitzen alokairua mugagabe bihurtzen duen legea erraztuko du. Ondoren, Nafarroako upategi bat lan esplotazio eskema batean ikertzen ari dira. Jarraian, adituek adinekoen tratu txarrak detektatze txarraz ohartarazten dute. Ondoan, Nafarroa aste oso bero batean sartzen da gau tropikalekin. Goiko berrietan, gaztetasunaren obsesioari buruzko saiakera bat. Bestetik, Urbasako frontoiaren defentsa. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. UCEok dio Zerdanek PSOEri estoldak ordaintzeko agindu eman ziola. Alderdiak ordaindu zituen Leire Diezen bidaia gastuak. Irudi nagusian, Lamin Jamalek eskuak bururera eman ditu galdutako aukera baten ondoren. Honen titularrean, Espainia kontrako eztarritik. Munduko kopan Kabo Berde ahularen aurkako berdinketa etxigarria. Azpian, Victor Muñozen transferentziaren hainbat alderdi. Ondoan, Bazan, Sola eta Eskubaloiko txapeldunen liga. Ezkerreko berrietan, 5 zute Nafarroan arratsalde berean. Jarraian, Iruñeak lehen aldiz kobratuko du entzierroak emititzeagatik. Ondoan, Josep Maria Recasens Anfakeko lehendakari orde ohiak dio, Txinoko autoelektrikoak abantaila du gure aurrean, Europako harrokeria dela eta. Goiko berrietan, Hartza Ezkarauzen filmatu ondoren izandako eragina. Ondoren, Arreta Gordeko aktivista bat. Azkenik, Eskualdeko hedabideak erreferentzia. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Osakidetzako eta esasunbideko medikuek greba mugagabera joko dute irailean. Lehenengo puntuan, Espainiako medikuen greba batzordeak mobilizazioak gogortzea erabaki du, Osasun Ministerioak gatazka konpontzeko urratsik egin ez duela iritzita. Bigarrenean, medikuek estatutu propio bat eskatzen dute, osasun langile publikoen esparru estatututik aparte. Argazki nagusian, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroa izan zituen buru atzo Zubietako espetxea inauguratu zuen ordezkaritzak. Honen titularrean, Jaurlaritzak eraldaketa aro bat hasi du Zubieta inauguratuta. Espetxe eskumenak aldatzeko zikloa itxitzat eman du Pradalesek. Beheko berrietan, Kontseilua, Euskararen pizkunderako txinparta bat piztu dugu. Azpian, antxoarekin amaitu eta hegaluzetan hasi dira Bizkaian eta Gipuzkoan. Ondoren, Baionako presondegiko baldintzak salatu dituzte abokatuek. Jarraian, Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek akordioa eginda ere, borroka ez da amaitu Israelentzat. Goiko berrian, Maiane Txoperena idazleak dio, ez dugu inoiz lortuko pertsona baten aurpegi guztiak ezagutzea. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iranek eta Ameriketako Estatu Batuek bake akordio bat iragarri dute, eta Israelek saboteatu nahi du akordio hori. Teheranek eta Washingtonek negoziatutako bake akordioaren xehetasunak ez ezagunak dira, baina Benjamin Netanyahuk dagoeneko esan du Libano erosotzen eta Palestina okupatzen jarraituko duela. Argazki nagusian, Libanoarrak Israelen bombardaketak Nabatileko etxeak hondakinen artean ibiltzen, herrialdearen hegoaldean. Ezkerreko berrian, Palestine Action legez kanpo uztea berretsi dute epaileek. Beheko berrietan, Espainiako estatutua EH Bilduk uste du aukera leihoa ixteko operazio bat dagoela. Azpian, naziometroa, herritarren babesa 40%ra eta 70% igo da, urren ez urren, Euskal Autonomia Erkidegoko estatutuarekiko eta erabakitzeko eskubidearekiko. Ondoan, arrantza,
Kostaldeko flotak 8.000 tona antxoa harrapatzen ditu eta orain hegaluzean jartzen ari da arreta. Jarraian, futbola, Xavier Rodríguez. Argentinak munduko tituloa defendatu eta AFA eta Mileiren arteko norgehiagokaren erdian. Azkenik, dantza. Dobla aurkezten da, sektorea administrazio mugetatik haratago indartzeko ekimena. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Jon Alonso, hiriaren eta herriaren arteko talka oso presente dago Paveseren literaturan. Jon Alonsok itzuli berri duen Cesare Paveseren zure bazterrekoak aurkeztu zuen atzo, karrikirin. Eskuineko berrietan, goian, inauterietako antolatzaileek emango diete hasiera Donibane auzoko jaiei. Inauterietako antolatzaileek emango diete hasiera Donibane auzoko jaiei. Kale animazioa, kontzertuak eta adin guztietarako ekitaldiak antolatu ditu jai batzordeak. Bean, Iñaki Larraioz, bakarrizketa momentu txikietatik sortu da disko hau. Iñaki Larraiozek bere proiektu musikalaren bigarren diskoa kaleratu berri du. Larra bideak 2. Larraintzarren daukan estudioaren eta berako atala estudioran artean grabatuta, 2019an hasitako bideari jarraipena ematen dio bigarren lan honek. Su apalean egosi dena, popa, folka eta blues ukitu bat ere uztartzen dituena atmosfera oniriko bat sortzeko. 7 kantu zituen lehen diskoak, 6 gehitu dizkio bigarren honekin. Kaixo eta ongi etorri gurera, Hortzi, zer moduz? Ondo. Gaurkoan, rodeo taldearen izenean zatoz. Ezagutzen ez zaituztenarentzako hitza emango dizut, hobeto azalduko dezuta, aipatzeko, zer den rodeo, edo nor den rodeo? Rodeo, gara talde bat indala 11 urte pasa hasi ginen juntatzen. Bere garaian, han zestuan urtero itea, berzio gaua gaztetxian hola, eta rejuntau ginen lau lagun, azkenean, interes musikal antzekokuak, eta pixkat, berzio hauian kantun batzuk jotzeko intentzioak ileloko momentu baten, baina, pixkanaka juntatzen da, eta ja kantuak iten hasi eta kontzertua jotzen hasi, eta pixkat asuntua, hortikan gehioa juntzan, da, azkenean jardunin, da 11 urte guaz bueltaka kantuak da kontzertua jotzen. 11 urte izan da, pasa den urtean 10 urtez benetazen dituzten eta atera zen duten disko bat ere, Ixa izenekoa. Momentu horretan, kuriosidadez ja, zer sentitu zenuten 10 urteko langa hori superatzean? Egile zen pixkat zarrata dana sentitu ginen, baina pixkat hola bertigo puntu bat bai ematen dut, ostia, 10 urte jode. Azkenia taldeko asko bastante gazte hasi ginen taldiakin, da jode, pentsau, nita beste pare bat entzako, bizitzako zati handi bat, honekin bueltaka, eta, gaina behi izan gara talde bat baita, geure artean asko juntatu gana, eta geure artean ez dakit oso famili giru aukideun talde bat, orduan, gure bizitzan zati importante bat izan den talde bat, eta gure bizitzan ziar, pilar importante bat izan den talde bat, eta ostra ikustia hor, bizitzan zezati agartu digun taldiak ere, bizka reflexioago ostra eman digula, hori, jode. Orain aipatu duzu guzti hori, bai esan? Ez, hori pixkat hasi ginela oso pixkanak hasitako proiektu bat izatetik, azkenean gure bizitzatako parte importante bat izatea pasau da, sentsazio hori pixkat. Orain aipatu duzun guzti hori, diskoan islatuta ikus daiteke edo diskoan beste gauza batzuk aipatzen dira? Puede ser edukitzia zati bat, baina ez zuzenian eta ez era esplizito baten, eta ez era kontziente baten mintzate gile esan.
bai esan laike, neurri baten diskuan, bueno, bai izan dela bai kompositiboki eta inkluso kontzeptu aldetik edo letra aldetik pixka diferentia aurreko diskuatatik esango dugu. Bazkenean bai komposatzeko ere pixka diferentia izan zen, gure, bueno, urte balde nuo, bueno, pixka eta jau ginen puntu batea, bueno, honean joa jaugea eta hoain zein berdeu puntu batea, eta bai izan da disko bat lokalian gehiena komposatu no, eta taldeko guztiok komposizio prozesuan gehiena parte hartu deun diskua bai izan dela. Eta gero, bueno, diskuan tematika aldetikane, bai izan da disko bat, naiz eta ez guztiz, bueno, neurri baten inguruan, inkluso personalagoa, interpretazio personalo bat izukitzeakan disko bat, aurrekoakin konparatuaz. Naiz eta beste interpretazio batzuk eman nahi izan dizkion, pixkat landu genuen gaiei, baina bai pixkat hortikane bazekala diskoak esan. Orain, imaginatzen dut Vertigorren parte ere badela, baina zer gogoratzen duzue lehenengo urte haiek gogoratzen dituzuenean? Ez dakit hori nola botu prontuan zer bezan, baina akorda, ze handilekin, kariño handilekin, egia eza rekuerdu bat, hoxe, gogoa handilea, duda handilea eta frustrazio handilea, ikasketa prozesu bat, zieroku bat denbora zuan. Zango dugu, hain pixkatasi ginen garraiko gauzak ikusten hasi, edo bueno, gure funtzionatzeko era, gure jarduteko era ikusten hasi, eta bueno, alde batetik kariño handia, genekan energia hori eta gogo hori, eta beka aurrea eta juntauko behaztian behiru aldiz, eta hoxe, basikamente denbotzu horta egoteko gogo hori, baina gauza askotan irek euki gabe gauza nola egin, baina ez dakit, pixkat nik uste badala igual generalian bisa gaztetasuna zentzazio hori, asko ez jaki, baina energia tope eta gogu bat tope eukitzia zea hori. Rekuerdo hori esango dugu ez. Lehenengo urte haietatik, orain arte, zer mantendu da eta zer aldatu da Rodeo talde barruan? Zer mantendu da eta zer aldatu da? Bueno, nik uste mantendu dala edo desarrollatzen jundala pixka, bueno, geure artean oso hasieratik lortu genu, bueno, ez dakit dugu konexio hori, bai musikalki, bai personalki, eta zango dugu, bai. Bueno, kariño hori eta lortu genuen konexio hori, edo engantxe hori esango dugu. Eta aldatzen jundia, bueno, gauza asko. Hasita gure bizitzetatik, ja ez gala pertsona igualak inor, baina baita pixkat gure aldaketa horren eta desarrollo horren bai parte izan dela azkenean taldia behare. Pasauta musika estilotikan ere, naiz eta nik uste, bueno, mantentzeiteun igual pilar batzuk, eta igual kanpotikan askotan pasatzen guretzako igual asko aldatze egiteun gauzak, eta igual kanpotikan gero zentzazioa dela ez dela indiferentia musika estiloare hasieran egiten nunetik honea. Baina guretzako bai, azkenean aitze duen musika ere bai jundala asko aldatzen, eta gure influentziak ere bai jundiala pixkat aldatzen. Jakintza maila dudiken gabe, hasi ginean, bueno, oso... Bueno, algen nuen egite genuen, gogoenekan handia, baina jakin asko ez, eta pixkanaka jungea bai, bueno, aspektu teknikoteatik eta komposatzen ikasten, grabatzen ikasten, soinua gateatzen ikasten, eta uste hor garapen bat bai eman dela, eta aldaketa bat. Nik banuen galdera bat azken diskoni buruz. Diskoaren izena Ixa da, 10. urte aurrenean aterata, eta hor banuen zalantza bat, ea zuek, bueno, alde batetik galdera da, ea Ixa izena 10. urte aurrenarekin lotuta dagoen edo beste esanai bat ere baduen. Eta hortaz gain, ea zuek nahi eta bilatu dezuen zerbait den 10. urte aurrenean disko bat kaleratzea, edo kasualidadea izan den, naturalki sortu den hori? Ez zari izan gauza bat plantearen hau, 10 urte inberditu eta disko bat bertegu para nada. De hecho, izan zen oso prozesu naturala esango dugu, azkenean hori gehientozen
aurretik atea genituen bi diskoekin, hor disko bikoiz moduan atea genuen aurreko 2002ko bi diskotatikan kira, kontzertu pilo bat ematetikan, hor ja 2003 bukaera inguru hortan esango genuke, eta ja pixka bai genekan generalien talde bezala, neke bat eta pixkat geratzeko behar bat. Eta azkenean oso modu naturalean pixkat behar horrei erantzuten, ingen un planteamendua izan zen, 2004an ez ginean ziero gehatu kontzertutatik gane, baina bai olako, lasaitze bat esango dugu kontzertu aldetik hartu, eta pixkat lokalian sartzia da, no? Ikustea, azkenean izan geha talde bat, pixkat 2002 inguru hor darte beti kontinuamente honi izan geana konposatzen, baina bi disko llegata eta gero pixkat geldiu ginean dinamika hortatik baita. Azkenean kontzertu pilo genezkan eta pixkat euki genitu hor pare bat urte, konposatzez gerauta eta hori kontzertuan dinamika hortan sartuta. Eta pixkat izan zen hor du, guazen pixka kontzertuan dinamika hau gehatzea, lokalea sartzea laurok, eta ikustea ze ateatzean. Eta egia zen oso guztua hasi ginen, oso azkar ikusi genuen nostra. Mantentzen genuen pixkat lokaleko konexio hori, eta azkenean bazikomente, pasau genuen 2004 osoa konposatzen, eta pixka bukaeran konturaro ginen, bateako genula diskoa, talde bezala 10 urte ateatzen genituen momentu igualian. Ordu nekixenak, badaka hortikan, pixka 10 urtean, celebrazio, puntu urtatikan, baina, azka beste zea batzuke, azkenian diskuai nahi, bai eman genion horrelako, general bat baita, nahiz eta ez da aurreko bizko bezalako kontzeptualizazioa diskoena ez da nahi zurruna aurreko pareda diskotan bezala, bai horrelako kontzeptu general bat eman nahi izan genion, eta bai ekizak bide gurutzian zea horrekin, eta bai diskoan portadan da onkarduan, figura horrekin nahi izan genion, pixkat diskoan kontzeptu general horrei aportago izango du. Dagoeneko, okeraz banago disko atera zen duten 2025ko udaberrian, inguru horretan. Urte bete pasada, gutxi gora bera, disko atera zen dutenetik, zer moduzkoa izan da erantzuna? Egite zen guztua. Azkenean lehenko urtia nibili gina, kontzertu pilo bat eman genitun. Aukera izan genuen kanpa juteko eta bar, eta generalian esango nuke jendian partetik harrera nahiko nahi dula. Egia esan pixkat azaltzagun hor tartian, ez ziren izan pertsona baina asko bitu diona gauzak noizatea, eta promozio kontuetan oso jakitunak eta asko behitzio jende bat ezkera izan. Baina neurri baten gehau ginela zentzazioekin tartian udara egon data asko azkar zar gauzan disko baten zentzazioa eman digula neurri baten. Azkenian asko da baita gaur egun dazkan kontsumo iturai lotuta dagoen eta musika kontsumitzeko gaur egun dagoen erakin lotuta. Azkenian inguruan asko ikuste deula baita eta dauden otxurak bai diala, alik eta gehien aluzatzia gauzak ateatzia, aldan single gehienakin eta inkluso disko bat atearrian hilabete batzutan zia singlea ateatzen bari mazua sobeto pixkat denboa osua hor egoteko, denboa osua horregon berdanan horrekin, ideia horrekin esango dugu, eta pixkat hori, badauden konsumo eratik gaita. Baina, egia esan, hasieratik diskua planteatzen hasi ginenetik planteo genuen ez genula nahi, pixka gauza horiei behira gehiagion, da ez gara mutzen ezeratik baita. Gure pixka azkenean, ez dakit, zarragean zertzu hortan, pixka gara izkanpoko, baina haitzeko orduan ere, jende bat gustatzaguna indikan diskua itzia bere osotasunean, eta inkluso gehiagi balima daudere, single gehiagi balima daudere, azkenean diskua hartuta hasieratik bukera itzeko, esperientzia horretan galdu iteun zentzazio batekin, eta baina izan genuen, horri asko behitu gabe, pixak egun nahi genuen bezala egin, azte bete lehenu
atea bezkantun bat, eta zetxuan beste bat, ja diskoa zetxuan ateatzia. Eta gila esan, nahiz eta igual ikusi den ostra, gaur egungo dinamika horretik igual azkar zargeatu izan laikeula, guztua gaude alare. Bizka nahi genuen bezala egin genulako kontua, eta guri gustatzen zabilun bezala egin izan genulako. Aipatu dezu lehen, soinua ere aldatzen juntzeratela, urteetan zehar, talde askok ez dute soinu aldatzen, mantentzen dute ere bere soinu hori hasieratik. Zuek zergatik erabaki duzu soinua aldatzea eta beldurra ematen du erosotasun horretatik ateratzeak eta gauza berrietara jotzeak? Bueno, egia esan guri kukin dauna da, basikamente eskatze zigulako, bisa gorputzak eskatze zigulako. Azkenian, esan dut demezela hasi ginean eta gaur egun geana ez gara inor pertsona igualak. Musika oso diferentia haitzen ongea baita azkeneko urtetan, eta nik uste horrek eman digula azte batea. Eta azkenean bai, genekan zentzazioa ez genula nahi estankau ez da zentzu hortan pixkat, inkluso artifiziala izan alko lukela guri goguak edo gorputza eskatzetzigun momentu baten segitzia mantentzen soinu iguala, konposatzeko era berdinak. Seguruna, inkluso gaizkietak gauzitzakun indeta balin behenun gure indala ez dakit, 9 urteko, 8 urteko konposatzeko era berdina eta soinu berdina eta kantu berdinak ateatzen saiatuko baginean, seguruna ez zitzagun ondo ateatzeko zerbait artifiziala izango zen. Garai hortan guk musika hori egin genunean, zan guri gorputzak eskatzen zigulako, eta gu momentuan nahi genuna hori zalako, edo hori ateatzen zitzaigulako. Eta gaur egun ateatzen zaiguna eta edo eskatzeiguna momentuak beste zerbait da. Zaiauko baginean lengua egiten gogori euki gabe eta naturalidade hori gabe, segurun artifiziala geldiko zen eta etzan berdina izango. Eta azkenean beti izan gara talde bat konposatzeko orduan, behin ez tegeanak oso prejuizio gutxikin, oso zea gutxikin beti konposatu den talde bat. Behin ez gara askotan, ez dugu behin asko pentsaude, nondikan nahi dugu, nondikan beti pixkat izan da, ateatzen zitzaigунetikan abilauta, gero zailatzen ginela, ateatzen zaigun horren baitan, pixkat izango dugu, disko etxean ematen koherentzi bat izango dugu. Baina beti naturalki ateatzen zaigunan gainetian hortakian partidutako talde bat izan geha. Aipatu duzun beste aldakete bat ere izan da konposizioa. Azkeneko disko hau konposatu duzuela gehiago lokalean, denon artean. Horrek zer eman dio diskoari? Nik uste dut, diskoai bai eman diola pixkat aldau dula diskoa neurri baten, askota azkenean igual oain arte pixkat izango dugu gehiena komposizioan zati gehiena hartze genunak igual bi gitarista ginala eta bai eman diola horrek nahiz eta bestiak aportatzen zuen, lehenu ere, baina partizipazio gehiago horrek bainat eta oro itzenak igual ez da egit aportatu diola beste puntu bat ere baita. Eta asko aportatu diguna da nik uste taldia baita. Azkenian prozesuare guretzako oso divertigarria izan zela izango dugu. Eta pixkat bai izan da diskoa kontinuamente zailagoeana bai zei behira eta lan ondila genuen eta asko baitu diogu diskoen produktu behai, bai prozesuan disko altzan algenun lan honen aitia, baina bai prozesuan guztian iteko modutan asko behitu dio, geuko modu sentiu, eta, bai, taldekide guztiak algenun ondoena pasau eta algenun komodena eta algenun motibauen egotian. Horre, eta nik uste asko aportau izan diola baita, lan egiteko era horreke. Rodeoren kontzertu bat ikusi duenak ere, badaki ez zuen kontzertuak zein dar duen eta badela zuen indargune nagusietako bat. Zer du eszenatokiak edo holtzak diskoak ez duena?
Bueno, nik uste da azkenean bi formatu totalmente diferente diela. Azkenean, disko baten zu galdezu kontrolau, bueno, neurri baten behintzat aldezu kontrolau zer gertatukoan soundiakin, antenazioakin, esango dugu, pixkanaka soinu bakoitza jutia gazuz neurri baten, bueno, bueltak ematen soinu bakoitza nolakoa izangoan, nolako nahi ezun nota bakoitza izatea, nolako nahi ezun pixka kontrol hori badakazula jendia gaituko unan gainean, zerbait ikusten azuetza izula gustatzen aldatzeko aukera gazu. Zuzenekoa dakana da, bueno, zuzeneko bakoitza ezberdin izango dela azkenean. Zu segun ze situazioa animotan zauden, jotzen aizean momentuan, kontzertu horta zerrekin aliatzezean, zerrekin ez, zenbateaino rodauta zauden, kontzertu hortako, zenbateaino ez. Ez da, milaka faktore daude ez dituzuna kontrolatzen totalmente, eta aldatzia dakela kontzertu bat bestea ziero. Orduan ez da, espontaneidade horreken nik uste temate jola bere graxila kontzertuai. Bai, eta bueno, bai hori esango nuke pixkat espontaneidade hori, eta baina seguru ezakitia zer gertaukoan sentsazio hori. Honeako eta txarreako, batzutan oso gaizki aldea lehidu horrek. Zorionez, bueno, zan laiket bastante guztuak gehatzea gela, aspaldian, oseak. Euskal Herritik kanpo ere, uman dituzue kontzertuak, urruti ere bai. Nabaritu dezue publikoaren artean ezberdintasuna zentzu horretan? Publikoaren artean ez zuzenekotan? Bai. Bai, nire esango nuke, zaila ite zaitoan izatea justu ze gauzetan, baina arregila da, kontzertu bakoitzean publikoa mundu bada, bai Euskal Herrian bertan, Eta nik uste dane, guke kanpora jundakoan, toki konkretu batzuk, bai, zera konkretuak ezautu diteula, eta dana ez dela berdina izango. Baina, bai nik uste toki bakoitziak badakala bere publikoan izakera propilua, esango ez, azkenean, Europatik anibiltzeko aukera eduki beno, lehen urtean, lehen hori, bueltan bat izan deu. Eta, bai, ikustea segun ze tokik, eta, bai herrialdiak, baina herrialde bakoitzean segun ze estenatan edo ze ingurutan lortzezun moitzia edo lortzezun kontzertua jotxe izango dugu, badaola diferentzia hundila. Zait, adibidez, Alemanian suerti euki benun, ez dakit olako, gu toki autogestiona, hemengo gaztetxeagin, olako konparazio bat itiekiko benun, olako toki askotan jotzea, eta bai, izan zen guretzako oso komodo bat, izango dugu oso toki komoduak. Beste toki batzutan Frantzian adibidez, ez dakit, toki horrez genuen hainbeste olako tokikan bilau, toki ofizialoak puede ser izatea, eta, igual ez genuen asmoa, hainbeste gure zona konfort bat bilatzen hor, zagit ez toki batzutan diferente. Gero hor Korea eta Japonia junginean nire, hori pixka beste mundua baita, Japone gila izan oso rarua intzitzagun, eta Korea egun egin oso rarua, baina gila izan oso ondo konektau genuen, jendia egin egila izan, bai, holtzan da bai holtzaz kanpo. Eta bai, ez dakit, zaila itezatola toki bat juzgatzia, hiru kontzertu edo bostegun hanpasa iteulako, ez dakit, zabat, baina bai ikusteala, diferentzi bat. Batez hori, azialdea junginean ian asko, Azkenean, Europan kiera zono, nahiz eta bakoitza gure zea geuki, eta Euskal Herrian gure zea diferentia geuki, kiera zono, gehiago gutxillo danon bizitzeko modua eta danon kultura, ez da horren diferentia konparauta Asiako junginean, baina, Orain, kontzertuak eta zuzenekoak aipatuta, hortziak eso promozio pixka bat egin daiteke, ez dakit gustatzen zaizuen promozioa egitea, baina ez dakit kontzerturi dezuen datozen hilabeteetan.
Egia esan, pixkat batziakola, baina, bai, hilabete honetan dazkau pare bat, esango nuke, datorren astian, Gasteizen jotze dugu, azkenan, eta gero, kanpo hau bat, Asteburu pasa Mallorca, hango lagun batzuk inbitauta, pare bat kontzertu jotzea baita, eta gero, ustaila eta guztien esango nuke pare bat fetxa azkaula festetan, baina nago seguru bai. Egia esan gaude puntu baten gure, bueno, ez gaude gezialai ziro jotzen, pixka sartzen egia, egia esan. Eta, bueno, kontzertuak, bueno, gaire bete neuki benun asteroko dinamika horrei pixkat frenua jarrita gabiltza neurri handi baten. Baina, bueno, pentsatze, kurso berria behir ere, zoze, gila baita festa, giru eta udorako kontzertuak ez diala guri gehiena motibatzei kontzertuak izan. Bertaratu nahi duenak, begiratu ditala sareak eta ikusiko ditu bertan. Bai, sare sozialetan behitu eta hor ikusiko. Hortzi, zer moduz ikusten duzu Euskal Herriko musikaren eszena gaur egun? Bueno, de todo... Uste baina, irutzezat egon dela kanbillo handi bat urte gutxitan. Irutzezat pasau gehala, bueno, oso garai politiko batetikan zetorren eszena batetikan zeina zeskan bere aulesiak edo bere alde txarrak esango deu, bai estiluan zurruntasunean esan aldeu, eta inkluso bai zeudela dogma batzuk oso esarritakoak, eta igual etzian ziero razionala esango dugu, o, bueno, buelta batzuk eman berrekuak zianak. Baina, eta zentzu hortan iruditza, bueno, eman dela kanbilo bat, estilo aldetikan iruditzat asko zabaldu dela eszena, atiek irikiza eskola leno bitxitaz eskan estilo asko eta bar, eta zentzu hortan positibo iruditzat. Baina iruditzat pasau gehala, bueno, ikuspuntu politiko batetik esango dugu, ikuspuntu sozial batetik esango dugu beste estremo batea. Nun, bueno, dana dan buena, eta artistak ez du bere burua kuestionatzen eta bere jarrera kuestionatzen. Nik respetu ondile egiteak artistak eta inkluso artistak bere, bueno, bere artiai eta musikoak bere musikai garantzia ematiakin. Baina, irutuzat konsiente izan behar daula musikoak eta artistak gure musika eta gure artia ez dela munduko gauza importantiana. Eta gauza importantiagoak badaudela errealitatean esango dugu. Eta iruditzen zait, zentzu hortan pasau gehala totalmente eszena despolitizau batea. Eta nun artista ez du nez politikoki eta estetikoki bere burua eta bere erabakiak ez ditun kuestionatzen. Baizik eta bere burua eta bere erabakian aurrian, erabakitzeko jartzitun irizpide bakarrak, dala, kasu honenean irizpide artistikoak legitimoa iruditzen zaitela, eta kasu itxarrenean irizpide merkantilak, totalmente. Eta alde batetik irizpide merkantilana iruditzen zait, gizarte honek amatea etxun mierda guztia bide igualian dijuala, baina nolabait leheno zea politiko horrekin, zango dugu, ugitxiaren preokupazio politiko horrekin Euskal Eszenen, bai olako muga bat jartzen zitako, paseola zirkuitu antimerkantil bat, o pixkatu logika hortatik kanpo antolatzen saiatzen zena, eta iruditzat hori asko dela galtzen. Eta bestiai dago kilonez, legitimo iruditu zaitela, eta nik eta guk etalde bezala horrei asko bitzeula gure erabakiak hartzekoan, dala arrazoi artistikoatikan hartzi erabakiak, irutzatela totalmente legitimoa eta horrei bitu erko geniokela, baina ez dala hori bakarrik eta ez gala munduan txilborra. Baizik, gure jokatzeko eran beti eragite daula realidadian gehiago gutxillo, eta irizpide etiko-politiko batzu ire segidu berko geniokela. Zein maz.
Argi dagoena da, pentsatu da duzuela eta ezagutzen duzuela zer gertatzen ari den. Hortzik, gaur egun rodeo bezalako talde bat edo rodeo bera sortuko balitz, egin lezake zuek egin duzuen ibilbidea? Ba, ez dakit egile esan. Irutzako sortu ginean, adibidez, bueno, esango dugu gaztetxe zirkuitua eta bar, ba, igual aukera ondilo bat eduki genuen garai baten egon ginala. Igual, beste... Bueno, ez, eduki genula hola aukera bat, alare irutzen zait, bueno, hain bada hola, haidala, nahiz eta eduki du, bajo une bat izango dugu haidala pixkat berriz resurgitzen olako zirkuito alternatibo bat esango dugu. Ba, irutzen haidala gertatzen asko gaztetxiak eta nahiz eta, bueno, hain txezea gontzan baita, nintzen izan, baina Euskal Herriko gaztetxo topak eta bar, eta bai gaztetxo movimendua irutzen zaten bada hon fuerte, irutzen asko haidala gertatzen, ba, leheno gaztiak, gaur egungo gaztiak ez dakela inbesteko musikako saletasuna. Eta por lo tanto, gaztetxetan, ba, leheno musika esekan zentralidadia neurri baten haidala galtzen. Azkenean gaur egun antolatzean gaztiaen interesetan ez da holako, geure garaian genekan bezain beste zentralidadia musikak esango dugu. Baina irutzetat horren aurrian bai haidala pixkanak antolatzen, holako estena bat, nun bai gaztetxetan edo zein gune autogestionautan, ba, musikariak behaiek autogestioan bidez ba, gaztetxetan programazio musikal hori eta pixka mugimendu musikal hori mantentzen segitzen estena bat aidala sortzen eta badaudela elkarte diferentiak, ba, ondarrun betepa eta dan bezala, Donosti inguruan, nola di hauek, balio dute eta pixkat olako jendiak eta pixkat badaudela olako elkarte batzuk esango dugu, ba, ja ingaztia ez da jende bat ibiltzeian agor edo ibiltzeian akor, ba, pixkat segitzeunak intentatzen, pixkat mantentzia, bueno, ez dena autogestiona hori, edo bai, leheno gaztetxia, o leheno gazte asamladak amate zuen zera hori bere bai inartzeula. Bazkenean, jake oain gazte asamladatan dauden gaztiak ez dian hain musikazalia izango dugu, musikazalia egeanak, eta ez dena hori mantentu nahi deunak, ba, ziamente ba, gaztetxeiekin elkarlanian pixkatarri intentatzen, pixkat ez dena hori sustatzen esako dugu. Hortzi, bukatzeko pare bat galdera botako izkizut. Ixa diskoa, entzun gai dago, entzun nahi duenarentzako, kontzertuetara jo nahi duenak ere jarraitza itzatela eta ikusiko du nora joan. Zuentzako, diskonek etapa baten bukaera markatzen du edo beste baten hasiera? Ba, egia esan bai izan da neurri baten... Bueno, pixkat pilak esango nuke izan zala. Azkenia nik uste oain arteko eta disko arte bai izan zala etapa bat. Bueno, ba, pixkat leheno komentada izan dut ema, gure talde bezala pixkat gure gazteri ja markatu zuen etapa bat izan zala. Ba, izan zela hori bat dinamika bat, balgenun gehiena jotzen, kontinuamente komposatzen eta pixkat bat danok horta geunden etapa bat izango dugu eta intensidade handiko etapa bat izango dugu. Pixkat gure, bueno, lehenengo eta 8-9 urte horiek izango dugu. Eta bai diskonen konposizio prozesuan sartu gineanetikan izango dut, bai pasau gehala neurri baten pixka beste etapa batea. Ez dakit, bueno, ja beste, bueno, gure bizileak asko aldaudia eta ja beste intensidade nivel batekin lan egite dugunera batea. Neurri baten baita igual beste mimo batekin edo beste, ez dakit nola definiu. Baina bai izan dela diskone suposadura, disko hau komposatzen hasi ginenetik aurra pixka bai izan dela rodontzako beste etapa bat hasi gehala. Ezein intensua igual, aurrekoa zela, aurrekoa oso intensua izan zen. Baina, bai bada hor, mugarri bat. Bukatzeko orduan, nola gomendatuko zenioke pertsona bati disko entzuteko entzun espaldi bandu? Vale, bueno, gomendatuko ginen, bueno, lasai hartzeko bere denboa batxua eta zailatzeko bere tartetxo hori
bueno, 3 ordu betetxo hori pixat hartzen diskua aitzeko, ez da gaur egun danoke musika aitzeko dakaun eta pixkat dakaun bizia zelera bontan dakaunera, baina egilea pixkat diskua badaola pentsauta baita hasieratik bukaera bat, bueno, obra bat edo zea bat bezala aitzeko pentsauta daun disko bat badala. Orduan, gomendauko nuke lasai hartu eta aitzeko disko osoik. Aldunak. Zindunak, lasai. Mi esker hortzi gurekin egotegatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, momentuan ez zaiat. Osoki. Mi esker gurekin egotegatik, arrastoa jarraituko dizuegu eta hurrengo arte, noski. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ez da aldaketa handirik espero. Zenbait lekutan temperatura maksimoak jaitsi daitezke, baina barnealdean udako giroa nagusituko da, batez ere hegoaldean. Eguzkitsu egongo da orokorrean, baina lehen orduetan behe-hodeiek zerua estaliko dute Kantauri isurialdean eta Arabako hainbat tokitan. Litekeena da kostaldeko leku batzuetan hodeiak guztiz desagertzea. Arratsaldetik aurrera bero-hodeiak ugaritu egingo dira eta barnealdean zaparradaren bat bota dezake. Eguerdian haizea iparraldetik finkatuko da eta arratsaldean indartu egingo da, bolada gogorrekin. Temperaturak gora egingo du asteazkenean, bereziki barnealdean, non maksimoak 35 gradura hurbilduko diren. Kostaldean giroa atseginagoa izango da, ia egun osoan iparraldeko eta iparrekialdeko haizea ibiliko delako eta, horren ondorioz, itsasertzean temperaturak ez ditu orokorrean 25 graduak gaindituko. Giro eguzkitsua izango da, goizean goiz behe-hodei batzuk agertuko dira eta arratsaldean bero-hodeiak garatuko dira barnealdean. Barnealdean baliteke arratsaldetik aurrera zaparrada trumoitsu batzuk botatzea. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.